erronka da esperientzia, jakintza eta mugimenduak saretzeko sortu zen egitasmo bat. Bertan batzen izen gara 30 pertsona inguru, ez? Euskal Herri osotik praktika politiko desberdinetan ibili garenak eta denon artean saiatu gara gure jakintzak eta amankomunean jartzen, elkarren artien ikesten eta ekar desberdinak egiten, ez? La metodologia partetik izan dela biziozun prozesu bat, esperientzia pertsonaletik sortu gula jakintza kolektibo hori, eta por lo tanto ustotoriala oso ikaspen importanti, hemendik aurrera emon bide guzen hausnarketa prozesu guztizetan, zera. Ez da gardina, hor jakintza bat egoti eta zuk kontsumitzi eta eraldatzi zure esperientzia da, zero zure esperientziatik sortie jakintza hori. Marrazko nete bai, edukien eta dinamika jolas guztien antolaketa parte hartzaile guztien kontura jundala, guk lurraldeka edo antolatzen ginen eta horrain bat lantalde egon die, bakoitzak hartu zarela funtzio bat, ez? Edukien lanketa, prestaketa, zaintza lanen ardura, azpiegitura eta aisialdia eta horrelako denbora librean egiten ginuzen gauzak eta azkena sistematizazioa. Rotatibuek izen dien ez ardurak, igual ez zuen espezializazio zentzu horretan, ez? Bo, zuku gara eikastaro antolatu egunak eta orduen edukizek eta guk ekarriko guz prestatute eta gero pues lan artian ingo guz turnoek eta garbituta, ez? Normalien horretara gauzo ditut eta prozesu honetan ez? Momentu daten zuzinen ezagutza dana dinamika, ezagutza dana zer lan duko zan eta por lo tanto bestieri hori emoten zutuzune, beste egun batzutan posto gira jatun zaintza lana eta goti begitzen posto enti ondo dauen, galdetzen, beste egun batzutan gira jatun aizialiko zozer prestatzi eta antzerki bat egiti eta orduen hor osea, gauza pilo bat askotan ez jakin abalorik emoten eta igual ez dakit abizun iztako personalmente prozesuen asko ikesio eta aizialiko momentu horietan nire buruari buruz. Bai gorputz bakotzien, bai burruka bakotzien, bai gizartien bertan zelan zeharkatzen dien zapalkuntza diferentiek. Ze askotan pues borroka sektoriala die, ez? Eta pues askotan danari heltzeko pues espazio intersektorialak sortzen dugu zela, baina benetan oso gitxitan aztertu dugula zelan elkarrelikatzen dien bai burruka emantzipatzaiek, bai zapalkuntzan jarduen. Horre ez tabaida bat zabaldu da, nik uste dut Euskal Herri zen ganera heldu biakona momentu honetan. Eta bebai orduen zentzu horretan, igual transversalidadean kontzeptue urten dan, ez? Pues elan interseksionalitateak azkenien askotan eramaten gaitu bebai nire ustez ikuspegi pizkat puro batera, ez? Osea, ni zapalkuntza honek zeharkatzen abe holan, por lo tanto, sujeto bat, ni zapalkuntza honek zeharkatzen abe holan, por lo tanto, beste sujeto bat, eta bebai behar dugula, ez, basaretzean perspektiba horretatik berbain dugula, eta transversalan zerbait, danok identifikatzen gaituen zerbait, ba, ez dakit zapalduak izatean ideiak, edo desjabetuak izatean ideiak. Ez du blokea da izan, aliantza politikoei buruzko eta hor ze garrantzia ekon gure baitan behai metodologia horretara bideratzen zen, ez? Gure baitan sentitzie zapalkuntza batzuk eta hor akordetan ez lan ingenuen dinamika bat betaurreko koloretako betaurrekoak erabiltziena eta saiatzi begiratzen, ez? Beste errealitate batzuetan beste gorputz batzuk deko jendien
begira handi ez, eta haien posizioa jartzen, eta harreman horret bizitzen. Gainago esan guai, ze begitu gendu zen, ez? Errimendutako guk ekoizten du zen gazak, eta gure kartela, gure revista, gure zekizia, betaurreko iegaz, eta tipo konturatzen zara, ostras, batzutan, mal, teixo, osea, ba, tipo gure, ez, gure musikie, gure, osea, iautaia deitzen zen hori, ez, mugimenduko gauzak, eta depende ze betaurreko gaz, konturatzen zara, ez degula integraute hori. Hasieratik kontziente ginen, ez? Borborka izango zala gure formakuntzan tanta bat bakarrik, osea, ezabela dana hartu nahi, bez? Ba, denbora oso mugatu izan dalako, eta oso aberasgarri izan da personalmente, eta hori transmititzerako, bueno, indauz izan da, iniziatiba batzuk edo, ba, ingo da baliabide kutsa bat, erabilia guzen jolasak, dinamikak eta beste kolektibo batzutan zait hartu eta eurek euren errealitatera edo moldatu alizateko. Eta izen da gehiago klak bat, oza, tresnak militantzia pertsonalien bai klak bat aldatzen dutu, oza, jokatzen dutu beste leku baten, beste begira batekin, baina gero bida, ez dakit hori praktikoe bihurtu, erabilgarze bihurtu, edo norentzako. Nik personalmente esango neuke duten doazela harreman barrisek. Esperientzia oso politxe izan da, jende maravilloso etopo dugu berton. Eta elkarra beraztua, mordu. Eta beste zuzarrera ematen doazenak, zalantzak eta zalantza gehiago, ez? Erantzune bai, baina gitxi. Eta bueno, buelta bat etxien bakoitzak eta euren ez da inguruko jendiaz be, buelta batzuk emoteko ikaskuntza bat. Bai, nik be antzeko, osea, batez be harreman pertsonalak eta ganera sentsazioa bat diela aliantza potentzialak. Ze helburutako bat basan, ez? Herri mugimendu zareti eta igual herri mugimendu como tal, ez dugu lortu zaretzi zen norbana como duen hartu parte kasi-kasi, baina sortu diela aliantza batzuk konplizitate puntu batekin nik uste dala diela interesantiek aurrera begira. Eta gero zalantzak bai pio bat eta hiperestimulazio bat jarraitzeko honetan.